Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin belle artibain eta mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur maiatzaren 17 da, eta hasi egingo gara. Urtza Alkorta Ondarrotarra eguaztenean atxilotu zuen ertzaintzak. Herri harresiak eta azkeguneak 6. eguna beteko zuten egunean hain justu. Atxilotzeko momentuan Alkortak jasotako babesa eskertu zuen eta garai berrietarako jarrera berriak aldarrikatu zituen. Urtza Alkorta bera izan zen herri harresia prestatzeko deia egin zuena, eta hasierako momentutik bertatik etengabea izan da jaso duen babesa. 5 egun eta 5 gauetan jende zinguratuta egonda Alkorta. 100 lagun pasatu dira Alamedan prestatutako askegunetik. Kanpin dendak ibaiaren alde bietan, alarmaz alarma pasatu dituzte gau hotz eta tarteka euritsuak. Turrun eta bolandera bidez ematen zuten jakitera ertzainak hurbil zirela, eta aldi bakoitzean askegunean batutakoak Hondartzako zubira ikotzen ziren, hantxe ziren eta herri harresia osatzekotan. Egoazten goizera arte baina etzen egiazkoa izan susmoa. 38 furgonetatan etorri ziren, eta banan-banan atera zituzten zubian batutakoak. Zubi erdian Alkorta etzeman zuten arte. Hantxe zeukaten zain, besoak altxata. Eskaileretan behera eta furgonetara bidean, garai berrietarako jarrera berriak aldarrikatu zituen. Alkorta Zabaiako espetxean dago. 2 urte eta erdi egingo ditu kartzelan. Konponbidea lortu arte greban jarraituko dutela esan dute Etxebarriko Talleres Mekanikos Arakistaineko langileek. Hala adierazi zuten joan den zapatuan Markina Semenen egindako manifestazioan. Orokorrean jendearen babesa sentitu dutela eta konponbidea lortu arte enpresarekin batzartzen jarraituko dutela aurreratu dute. Soldatak ordaindu bitartean, protestekin jarraituko dutela esan dute Talleres Mekanikos Arakistaineko langileek, eta konponbidea lortzeko aleginean, enpresarekin hitzordu bi hitzartu dituzte. Beste alde batetik, erakundeetako ateak jo dituzte TMako langileek. Horren baitan, Etxebarriko udalak ezohiko bilkura egin zuen atzo. Bestalde, salaketa ipini dute lan ikuskaritzan, Treneka enpresako langileak TMako instalazioetan sartu zirelako beharrera. Mutrikun hasiko da Europar Geoparkeen astea bihar bertan. Geoparkearen astea Europako geoparke guztietan egiten da aldi berean eta Mutrikuk protagonismo berezia edukiko du aurtengo ekitaldian. Gai nagusia ondarea izango da. 3. urtez egingo dute Europar Geoparkeen astea. Zapatuan hasiko dira ekimenekin, non eta Mutrikun. 10 aurrera, anai arte abez batzak eta gure ametsa dantza taldeak saioa eskainiko dute. Eta ostean, badiar duguk egindako 3 bideo eskainiko dira, geoparkea osatzen duten 3 udalerrietako herritarren testigantzekin osatuak. Maiatzaren 25ean, Mutrikuren historia geologikoa ezagutzera emango dute Nautilus ikasgune geologikoan, eta liburua aurkeztuko dute. Maiatzaren 31ean, umeentzako tailer ekologikoak egingo dituzte. Geoparkearen astea, Europako geoparke guztietan egiten da aldi berean, lurralde bakoitzeko ondarea herritarrengana hurbiltzeko asmoarekin. Amets Txurruka Etxebarriko txirrindulariak Asturiasko itzulia irabazi du. Txurrukak bazekien sasoi honean zioala, baina ez zuen espero hainbesteko sariagaz bueltatzea. Asturiastik bueltan herritarrek harrera beroa egin diote. Txurrukak bere kirol ibilbideko garaipenik handienak lortu zituen aurreko asteburuan, Asturiasko itzuliko lehen etapa eta sailkapen nagusia. Pozarren dago emaitzagaz. Izan be ihesaldiak harrapatzen jaioa izan arren, azken pausua ematea falta zitzaion Etxebarritarrari, helmugan besoak altxatzea. Lortu duen garaipenik garrantzitsuena dela esan du, gogortasun handikoa izateaz gain maila handiko txirrindulariek parte hartzen dutelako Asturiasen. Sorpresa sartu zuen herrian egin zioten harrera. Ikaragarria izan zela esan du. Markina Semenen giro ederrean alkartu ziren joan den zapatuan okelaguna ospatzeko. Goiz-goizetik hasita jendetza batu zen plazabarripean zeuden nekazarien postuen inguruan. Orokorrean denetik erosteko aukera egon zen, hori bai, dena bertokoa zen.
nekazari gehienek asko saldu zutela adierazi zuten antolatzaileek. Hainbat eragile batu dira ekimenean, Markina Semengo nekazariak, tabernariak, trikiti eskola, xat, ekozain, bertso eskola, sortu, zesta eskola eta wagon elkartea. Maiatzeko bigarren zapatuari indarra eman nahi izan diote aintzinako ohitura berreskuratuta. Urriko azoka nagusiagaz batera, maiatzeko bigarren asteburukoa urteko hitzordu nagusi izan ohi eta. Datorren urtera begira, oraindik eta egitarau hobea antolatu nahi dute. Anagertzen zanez, baina gorkardiak nun sartu ete dabez, nun sartu ete dabez. Eta asteburura begira jarri eta aste hon bez da aspertzeko denborarik egongo Leartiben eta Mutrikun. Etxebarrian Etx Kultur Taldeak 8. mendibilaldia antolatu du Domekarako, eta Lekeition jaz emanaldia egongo da gaur. Bestalde Euskal Herriko deialdiarekin bat eginez, herrirak M18 plazara ekimena antolatu du zapaturako. M18 plazara Euskal Herri mailan deitu dute, eta gurean ere izango du oihartzuna. Leartibaiko 5 herritan egin dira deialdiak, bakoitzak berea. Plazan batzeko deia egingo da, kasu guztietan, eta denetan aldarrikapen bera, preso eta ieslariak etxeratzea. Asteburura begira, ekimen gehiago ere badaude. Lekeition jaz emanaldia egingo dute gaur, iluntzeko 8 aurrera, ikusgarri zineman. Eta Etxebarrian, 8. mendibilbidea egingo dute. Aukeran egongo dira ibilbideak, laburra eta luzea, sasoi guztietarako. Ondarroan, plantetan antzerki ekimena egingo dute asteburuan. Eta albistegiagaz amaitu aurretik azken ohar bat helarazi nahi dizuegu. Ondarrako azkegunean 5 egun iraunditu eta Leartibai eta Mutrikoko hitza antxe egonda 5 egunetan. Bada 5 egun horietan bizitakoa kontatzeko bideo erreportaje bat eskainiko du Leartibai eta Mutrikoko hitzak datozen egunetan. Bide beretik azkeguneari be eskerrak eman nahi dizkio hitzak, izan be informazioa zabaltzerako orduan erraztasuna eman dio azkeguneak hitzari. Behin hori izan da gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko asteko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barrero bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan. Eta gogoratu baita be webgunetan informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzuela. Beste barik, asteburuan eduki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera.